Saio honetako hirugarren olerkia ere, izuen gordelekuetan barrena olerki liburutik ateratakoa da. Honako honetan, Joseba Sarrionaindiak Parisko gaua deskribatzen digu. Edo, agian, Parisko gauaren zati bat deskribatzen digula esan beharko nuke. Izan ere, olerkiak une zehatz batean olerkigileak ikusten duena deskribatzen baitigu. Hau da, Parisko toki bateko argazki bat egiten digu. Izatez, une bateko gertakaria den hau, poema irakurria ala, aski unibertsala bihurtzen zaigu. Horrelako argazkiak gaur egun edozein tokitan aurki baititzakegu, bai bizitza errealean, bai filmeetan. Entzun arretaz olerkia. Aurrera bada, izuen gordelekuetan barrena, aigu. Adatsa askatzen du emakume beltzaranak, besoa luzatzen duen eskalearen antzera. Gaueko doinuen saminaren arauera. Harlem osoa hemen, Parisen jazz band. Nigar eta algarazotinka, pianista eta dontzelak. Emagaldu eta komikoak. Kez eta izardiz beterik kabareta. Argiz ere, ametsarenak diren argi eroez. O pinpili pausa dierdiratsuok, oi artistak kexatiok, oi arrats odolduok. Artega eta egatzez milaka xorinoren itzalak. Izar lokak ere hormetan barrena. Begi ausarbikon eskatilak, zeta gorrizko gona altxatu eta aigu erraiten derautzu, keneu bildu eta amultzu batekin.